Jakingo duzuen moduan duela 2 urte inguru Israelen eta Palestinaren arteko gatazka areagotu egin zen. Ume askok beraien gorputz-adarrak galdu dituzte. 2 urte hauetan, ume askok sufrimendu bortitza jasan izan behar dute, eta honek dira gerrak utzi dizkigun datuak. Umeen populazioaren gehiengoak bere etxetik alde egin behar du. Bertako umeek arazo mental eta psikologikoak dituzte. Umeen jaiotzak baldintza negargarrietan geratzen dira. Naiz eta orain bake akordio batera iritsi diren ez da lehenengoa, eta akordioa dozen momentutan eten daiteke. Goseak ezinbesteko garrantzia dauka, eta Gaza iparraldea gozetik izugarria pairatzen ari da. Badira egunetan jan ezin izan duten umeak. Kanpindandak edo suntsitutako eraikinak umeen bizilekoa bilakatu da, eta eskolen 80% guzti suntsituta edo itxita geratu dira. Azken 2 urteetan, 17.000 ume inguru hil dituzte. Ospitalen 80% zerbitzuz kanpo dago. 33.000 ume zauritak izan dira. Ume askok beraien familia galdu dituzte eta umezurtz geratu dira. Antsietatea, mututasuna, estres postraumatiko eta antzetako gaitzak sufritzen dituzte. Palestinako haurrak ere gure kideak dira!